Kaixo eta ongi etorriak magazinera, gaur astelena da, ekainak 20 gure gonbidatua gaur Uxoa Bertiz Osasunako jokalaria izanen da, berarekin hain zuzen ere kirol horretaz eta bere bizi esperientziaz talde horretan hizketatxo bat eginen dugu, baina hori baino lehen has gaitezen betiko edukiak ikusten. Hasteko efemerideak. 1789ko ekainaren 20an, Frantziako Asanblada Nazionaleko 577 diputatuk pilotalekuko zina egin zuten, Frantziako iraultza hasiz. Eta 1877an, Alexander Graham Bellek munduko lehen telefono komertzialen sarea jartzen du Hamiltonen, Ontarion, Kanadan. Eta ekainaren 20an ere, baina 1933an, Clara Zetkin hil zen. Azkenik, 2003an, Jimbo Wallacek Wikimedia Fundazioaren sorrera anuntziatu zuen. Ikus dezagun aste honetako agenda. Gaur astelena, Satisfyerra aingeru ala deabru, hitzaldia Labagunean 7:30, produktuaren jatorria eta izandako arrakastaren gaineko analisia eta eztabaida eginen da. Bihar asteartean, ohiko txistu eta gaita dantzaldiak urtero bezala, Gazteluko plazara itzuliko dira, udako astearte eta ostegunetan, aste honetan barne, Iruñeko gaiteroen eta Iruñeko txistulari taldearen eskutik, 6:30 8:30. Eta asteazkenean, 7:00 San Ferminetako historiaren inguruko hitzaldia. San Ferminak irudi eta bitxikeria ezberdinen iturri agortezina dira. Argazkilaritzaren eta jaiaren beraren kartelen bitartez, ala hirian orokorrean nola bereziki festetan gertatu diren efemerideak eta ekitaldiak ezagutuko dira Aitziber Imizkoz bere eskutik. Eta ostegunean, Peru Galbete eta gu Beiratu erraldoien txokoan izanen den kontzertua 8:00. Peru Galbeteren 2. diskoa da Beiratu, bizitzari begietara begiratu edo beiratu. Eta bertso saioa egonen da Barainaingo kulturguneko plazako karpan. Andoni Egaña, Saio Alkaiza, Jone Uria eta Mikel Lasarte egonen dira abesten. Eta Berriozarren 10:00 Akelarrea egonen da urtero bezala. Mozorratuak joan behar gara. Eta eraikuntza lantegia Legorekin San Ferminetako irudiak sortzeko. Entzierroaren ibilbidea, barrakak, peinen irteera, udaletxeko fatxada su artifizialak, 11:00 eta 12:30. Ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Argazkian pertsona bat Artazuko sugarrak ikusten ari da, handik atera baino pixka bat lehenago, eta izenburuan sugarrek ez dute etenik ematen. Legradako sutea Erreniegan zehar doa eta Baldizarben berpizten ari da. Olite merindadea Uxuen hasitako suak suntsituta. 700 pertsona beren etxeetatik leku aldatuak izan dira. Beste lerroburu batzuetan, Peperen gehiengo osoa Andaluzian, Voxen geldialdia eta ezkerraren porrota. Eta baitere, Luis Zabalza, Osasunako presidentearen hitzak jarri dituzte. Tajonarren zati bat San Ferminen aurretik berrerosiko dugu. Eta Diario de Navarran argazkian, 100 bizilagunek eta nekazarik laguntzen diete suhiltzailei eta segurtasun indarrei Nafarroa osoan zehar sugarrei aurre egiten. Irudian zehazki San Martín de Unx ageri da. Eta izenburuan, suaren aurrean erresistentzia. Eta informazio gehiago, Uxuen, San Martín de Unxen eta Artazun ameka desalojatutako lokalitateen artean. Eta haizearen aldaketak kezkatuak ditu sua itzaltze lanetan dabiltzen adituak. Beste erroburu txikiago batean,
Iraulketa historikoa Andaluzian, PPk gehiengo osoa lortu du. Juanma Morenok 58 aulki lortu ditu, PSOEk 30ekin bere emaitzarik txarrenera erori da, Voxek bere hazkundeak gelditu du eta Ciudadanos desagertu eginda Andaluziako parlamentutik. Ezker erradikala 17tik 7 jaitsi da duela 4 urte baino partaidetza handiagoa duen hauteskundeetan. Gara egunkariko lerroburuan, letra handietan, Nupesek Euskal Jarlekua lortzen du Etxanizekin eta Macron gehiengorik gabe geratu da. Vincent Bru eta Florence Lasserre hautagai macronistek pronostikoak bete zituzten Euskal Herriko legegile frantsesetan, baina ez zen gauza bera gertatu barneko zirkuskripzioetan. Argazkian jende talde bat, pankarta batekin eta lerroburuan, bide legal eta seguruengatik heriotz gehiagorik egon ez dadin. Eta beste lerroburu batzuetan, zenbait sutek Nafarroa alertan utzi dute. Eta Araba euskaraz giro ederrean ospatu da 8. alaba lelopean. Eta euskal emakume idazle berriak ikergai dagoen fenomenoa. Euskal Herria irratian, lerroburu nagusian, 800 lagunek haien etxeetatik at igaro behar izan dute gaua sugarren eta kearen mehatxuaren poderioz. Ezinbestekoa ez bada ez bidaltzeko eskatu die Nafarroko gobernuak herritarrei. Makinekin nekazaritza lanak egitea debekatu dute asteazkenera arte. 800 lagunek haien etxeetatik at igaro behar izan dute gaua sugarren eta kearen mehatxuaren poderioz. Beste lerroburu batean, Oian Manedo Garestarraren hitzak jarri dituzte. Ditugun bitarteko guztiak jarri ditugu sutea itzaltzen laguntzeko. Eta azkeneko berrian, Txema Oderiz Etxarritarraren hitzak. Nekazariek egindako lana ikaragarria izan da. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur temperatura jaitsi egingo da bereziki ipar partean. Hegoaldean aldiz berotik jarraituko du aroak eta 30 gradutik gora kokatuko dira maximoak Nafarroa hegoaldean. Bestalde, Kantauri isurialdean zerua lainotuta egongo da eta noizbehinka zirimiria egin edo zaparrada txikiren bat bota dezake, bereziki goizean. Arratsaldean hodeitza zertxobait saretu liteke. Hegoaldean berriz hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira, eta arratsaldean bero hodei batzuk garatuko dira, eta eguna amaitzerako trumoiak jo dezake lekuren batean. Haizeari dagokionez, Kantauri isurialdean iparraldetik ibiliko da, eta Ebro ibarrean hegoaldetik joko du bizi-bizi. Bihar temperatura koska pare bat igoko da, Kantauri isurialdean hodeitsu argituko du egunak, eta han hemenka zertxobait busti dezake. Alabaina, arratsalderako hodeitza arindu eta ostarte zabalak irekiko dira. Hegoaldean berriz, goizean goizetik, ostarteak gailenduko dira eta arratsaldean bero hodeiak garatuz joango dira. Arratsaldeak aurrera egin ahala, baliteke lurraldean sakabanatuta zaparrada batzuk botatzea eta lekuren batean trumoiak ere jotzea. Temperatura maksimoek gora egingo dute. Nafarroa hegoaldean, zonalde batzuetan, hego haizeak bizi-bizi jarraituko du eta berotik jarraituko du. Bueno, eta arratsalde honetan, gure gonbidatua erran bezala, Uxoa berti dugu. Arratsaldeon, Uxoa. Arratsaldeon, Gorka. Mil esker gurean egoteagatik. Bueno, Uxoa osasunako jokalaria da, media punta edo erdi punta, ez dakigu zehazki euskaraz nola erranen den, baina bueno, horri biltzen zara, ez? Delantero eta zentroaren erdian. Hoi da, pixket, hortik bai. Pixket atakea antolatzen, ez? Saiatzen gara. Saiatzen zara. Aldugu egiten dugu. Lortu noiz behinka ere, bai? Bueno, Bueno, aurten behintzat, bai, zerbait lortu duzu, ez da? Bai. Aurten urte politi izan da. Gainera, osasunako bitaldentzat, eta hoi, poliki moldatu gara, bai.
Bueno, ez dakit kasualidadea den, Uxoa zagola hor eta bi talde igo direla, edo, bueno, ez dakit. Inolaz ere. Ez taldean inor ez da, ez, prescindible hartzen den bezala, denek saldo ona ematen dugu, eta hori erran duten bezala arras urte polita izan da, ez, lehengo urtean pixket, gogoekin gelditu ginen ez, kategoria zigotzeko, bai lehenbiziko taldea da bai garrena, eta urtean azkenean lortu dugu gainera bi taldek, eta ospakizun polita izan ginen ere bai. Bueno, lehen taldea igo da lehen mailara, ezta? Lehenbiziko B mailara. Lehenbiziko B mailara. Hoi da. Eta hau historikoa izan da, hau da, zen lehenago lortua. Hoi da, beraientzat bai, ez, azkenean 3-4 urte eramaten dute ja kategoria zigotzeko gogoekin, ez, beti lehenbiziko maila hor buruan izan da, aurten gertatu dena izan da lehenbiziko mailatik bigarren mailan artean maila berri bat sortu dutela. Honekan ez gara haitu, hurrengo urteari begira. Eta helburua zen ez lehenbiziko mailara igotzea. Egia da ez direla igo lehenbiziko maila hortara eta jendearentzat ez frakaso bezala ikusi dutela, baina nik ustez kontziente izan behar garela eta baloratu lehenbiziko B mailara igo garela, eta gaur egun urtez urte maila igotzen ari da, eta ere pixkot baloratu egin den lana, eta garrantzia eman egin denari. Ez dakit gero ere, maila horretara igotzea, pentsatu dut exigenteago dela, bai, ez dakit azpiegitura aldetik, entrenamendu aldetik eta bar, gero hori, ez dakit, hau ez dire, pentsatu dut osasunak, batez ere emakumeen taldean ez duela, ez dakit, milioikada bat finantziatzeko, alde horretatik ere konpromiso pertsonala, handiago izan beharko da, ez? Bai, azkenean gu ohituak gaude hortara, ez? Beti egin duguna gustatzen zaigulakoz da, egia da ez azken urteetan aurrera pauso handiak eman direla, baina, nik pertsonalki betitik tortzen naizela eta urte guzti hauetan ikusi dutena da, balore eman behar diogula ematen eta lortzen ari garen guztiari, eta hori erraten dizuna, beti ez dugu inoiz diruarengatik egin. Gustatzen zaigulako egiten dugu, eta bai baldintzak hobetu egin direla, eta hobetzen jarraituko dute seguro. Sumatzen duzu, etortzen diren belaunaldi berriak, maila aldetik eta, ez dakit, hobeak erran, baina prestatuagoak daudela edo sumatzen duzu hori? Bai, ikusten da gainera bai ez, prestakuntza ezberdin dute guk izan dugunak, ez? Nik inoiz ez dut izan adin horretan ez entrenatzaile fisikorik, ez nutrizionistarik, analistarik, fisiorik inoiz ez dugu izan. Guretzat, zerbait behar balin bagenuen, kanpotik hartzen genuen, eta bai notatzen da ez, eta ona da, eta batzutan nik notatzen dut ez, egokituak daudela gauz guzti horiek izatera. Eta nik batzutan ere erraten diet, betik etortzen garenak eta etorri izan direna, gu baino lehenago ere bai, gogo ez genuen izan. Eta kontziente izan, ez dela gauzik normalena eta balorea eman hori izateari. Baina bai notatzen da ez, prestatuak daudela, maila arrasona dutela, eta goitien gauden bertzei ere bai, ez errelajatzera behartzen gaituzte ere bai. Borrokatzen da, borrokatzea gehiago orain? Hoi da. Kirolan barne dago ez. Zer moduzkoa, igo zarete mailaz, gainera bi taldeetan, lehenengo taldeari dagokionez, ez dakit, zein iduritzen zaizu izan dela pixket, gakoa, zein izan da, nolabait ere, indargunea talde horretan. Errandatzuten bezala ez, talde honek eta gainera bloke bezala pasatu direz, eramaten dituzte ja 3-4 urte, igo ez igo, eta azkenean bloke bezala joatea ez ere egiten du konfiantza gehiago izatea taldean, ikastea zure joku modua, entrenatzaileak ere aurten bigarren urtea eramaten zuen entrenatzen, eta lehenbiziko urtean argi utzi zuen nolago joku modua nahi zuen, zer eskatzen zien bakoitzari, eta aurten ikusi da ez, bakoitza bazekien zein zen bere rola, eta nik uste hor egon dela
gakoa, bai. Talde kohesio berez eta talde bezala aritzea, ez? Hori da, bai. Orain ez dakit maila igotzerakoan, ez dakit kanpotik eta nolabait fitxajeak egingo diren edo ez, aukera hori dagoen, eta horrek ere ez alduen baldintzatuko kohesio hori ez da? Bai, eramaten dute urte batzu ja kanpotik fitxatzen, urtetik urtera ez diru laguntza gehiago dute, fitxaketa potente gehiago egiten dituzte bai maila nazionalean bai atzerritik ere bai, eta beti ere baute portzentaje batez etxeko jendea izateko, eta bai batzutan kostatzen dela ez, igual atzerritik etortzen badire, igual hizkuntzaren handicap hori, baina normalean 4-5 fitxaketa izaten dute atzerritik, eta nik ikusten dutena ez, etxeko jendeak ongi hartzen dituela guztiak, ez da igual bertze taldeetan edo kanpotik ikusten dena ez, igual kompetentzi ikusten balin baduzun zure postuan, igual pixkot uzten duzu alde batera, baina ez, nik ikusten dutena da mundu guztiari ongi hartzen zaiola eta gauzak ahalik eta errexen egiten dietela. Claro, du betiko arriskoa ez, gero eta gehiago profesionalizatu ere, orduan eta zailago talde kohesioa, talde identitatea eta batasuna mantentzea, ez? Hori ere gertatu. Bai, tristia da, baina gure kirol munduan errango nuke, Alexia Putellasek erantzun bezala oso berekoia dela, ez? Azkenean zuk lortu behar duzu, zuk nahi duzu zure postua izan taldean, eta baduzu taldekide batzuk hor ere egon nahi dutela. Horrek exigitzen du entrenatzen beste baino nobea izatea, entrenatzaileek bestea baino gehiago gustatzea, bertzea baino hobe jokatzea, eta horrek azkenean ez pike edo gauz horiek sortzen ditu. Garrantzitsua da hori buruan izatea bakarrik futbol arloan izan behar dela, ez? Zelaitik kanpo pertsona normala garela, eta hori batzutan ez da inerrexea baino. Pentsatzen dut entrenatzailearen rola ere batean dela, hain zuzen hori konpentsatzea, ez? Mantentzea hor talde. Nik beti hartzen dut entrenatzailearen rola arrazaia dela, ez? Gehien bat, ez entrenatzea baizik eta talde kohesio bat mantentzea, bai bestuaria ongi mantentzea, jendea motibatua izatea, niretzat hori da garrantzitsuena, eta talde identifikazio hori sentitzea bakoitzak, ez nire partido jokatzea, nire entrenamentua egitea, eta hortik kanpoia atzentzea. Niretzat talde kirolen xarma eta gauz politoi da batasun bat izatea, eta lortzen duguna eta ez duguna lortzen denok batera sentitzen. Elkarrekin nigar eta elkarrekin ere, aldageletan, oiuka ibili. Eta azkenean, talde bat notatzen da, gehien bat eta ikusten da, momentu txarretan. Ze gauza kongi gaten direnean, arras politea da bai ospatzea, bai jaja jiji, dena ospakizunak eta dena gauza politek. Baina gaizki joaten direnean eta edo arazoren bat dagonea, hor notatu behar da eta bakoitzak aurrera pauso bat eman behar du taldea gora botatzeko. Hor da froga, ez? Hori da examenaren puntu hori. Hori da. Uxoa, galdera bat, taldetik kanpo ere harremanak mantentzen dira, bizket nola da mundu hori erran nahi dut? Gero joaten da bakoitza bere etxera eta ezkara ezagutzen, sortzen dire, ezagite dozen giza taldetan bezala kuadrillatxoak. Nik beti defenditu dut ez, zelaitik kanpo elkartu barra garela. Eta beti saiatu izan nahiz ez, afariak egitea, bazkariak egitea, mendira joatea, bai zelaitik kanpo jendea ezagutzea. Hor egiten direlakoz benetako taldeak. Eta hori zelaian notatzen da. Nik errango nuke gure taldean, aurten egin dugun denboraldia horregatik izan dela. Eramaten ditugu ja 3-4 urte ia pertsona berdinak, beti etortzen dira berriak edo jaten dira batzuk, baina eramaten ditugu 10-12 pertsona elkarrekin 3-4 urte. Eta nia llegatu nintzenetik beti saiatu izan naiz hori, afariak, bazkariak, eskursionak egitea elkarrekin jendea ezagutzeko. Eta zelaitik kanpo da ezagutzen duzu momentuan, ze azkenean entrenatzen edo partidutan bakarrik elkartzen balin bazara ezagutzen duzu jendea futbolari bezala, baina ez pertsona bezala. Eta egia da ez partido batean ez duzula berdin sentitzen edo korrika egiten edo borrokatzen harreman gutxi duzun batengatik
edo lagun bezala sentitzen duzun batengatik. Eta nik orain ere talde harrotasun eta guzti hori da harrotasun eta irabazi nahi hori eta bertzengatik egiten duzuna. Eta nik aurten sentitu dut eta ikusi dut egin dugula familia bat garelakoz. Orain, adibidez da honetan, joan gara Elizondora asteburu pasa. Joan dira orain etxe rural batera. Atxaldetan kafe bat hartzen dugu edo gimnasiora elkarrekin joaten gara. Gauz horiek egiten dute ezberdintza bertze taldeengatik eta detaile txiki horiek handitz balio dute. Gero sumatzen da adibidez, ezakit hori topiko bat den edo egia den, horrek egiten duela gero zelaian izatea jokoa berekoiagoa edo eskuzabalagoa, nolabait ere gehiago jokaztu, gehiago pasatu, ezakit konfiatzen duzu gehiago. Bai, guztiz. Ni talde ezberdinetatik pasatu naiz eta gauz ezberdinak bizi ditut eta familia bat ikusi duten taldeetan gauz horiek talde bezala eta berekoia ez izatea talde horietan ikusi dut. Eta horregatik ematen dut horrelako garrantzia. Talde bezala zerbait polita eta garrantzitsua egin nahi balin baduzun, lan egin behar duzu horretan ere bai. Gero horretan ezagit galera garrantzitsu bat izan duen Osasunak, zuk erraten zenuen zelai barnean dagoen ama hori, zure bertsoan erraten zenuen bezala, zuen kapitainak utzi duela, eta ezagit, faltan botako da. Bai, niretzat mai, bertsoan erran duen bezala, erreferente bat izan eta da, ez dakit, maiek transmititzen duena eta maiek egin duena Osasunarengatik eta guregatik itzalean egin den lana da, gutxik ikusten dutena eta gutxik baloratzen dutena, eta horregatik nahiz eta lotxa eman hainbertze pertsonen aurrean kantatzen jartzea, nik ustez merezitako omenaldia izan zela eta inoiz ez diogu eskerrak emanen egin duen guztiagatik. Eta gainera, zelaitik kanpo erretiratzen da, baina koordinatzaile bezala garituko da, eta nik uste hori Nafarroako emakumeen futbolantzat arras garrantzitsu izan barela. Zein da egin duen itzaleko lan hori, zait ideiaren bat ematen albadigu? Maiak ez dakit 32-33 urte ditu, eta berak bai ikusi duela futbolaren hazkunde hori. Detaileak, soldatarik gabe lan egitea, igual lan asko uztea futbolarengatik, gurekin ere detaile txikiak dira, baina beti zer moduz, ea zerbait egiten alduen B taldearentzat edo Z taldearentzat ez dakit, gauzak hobetzeko edo erraztasunak emateko, igual guri edo bertzei lotxa ematen digu edo ez dugu horrelako konfiantzarik goiko pertsonekin hitz egiteko da gauzak eskatzeko eta beti prest dago zerbait egiten dut zuei laguntzeko edo eta detaile txikiak dira haunitz balio dutenak. Claro, berak sumatuko du edo sentituko du bere proiektua dela, bere familia eta hori behar duela zaindu. Bai, guztiz. Uxoa, igara hemen solasean Osasunaz, Maikardez, baina uxoaz ez dugu ez gara solastu. Ezagit, aurtengo temporada, zer moduz sentsazio, nola ikusi duzu zure jokoa, gustora sentitu zara? Bai, ez dakit, honeko eta txarreko arras autoexigentea naiz. Beti gehiago nahi dut edo beti inkonformista naiz, baina orokorrean ongi. Lesioak alde batera utzita, jokatu dutena arras gustora jokatu dut, sentitu dut entrenatzearen konfiantza izan dutela, eta hori sentitzen duzunean lasai jokatzen duzu. Lasai, konfiantzarekin, azkenean nik beti hartzen dut, jokalari bat konfiantzarekin edo konfiantza gabe arras ezberdina da, berdin du nolako egoera fisikoa duzun buruak ez baden funtzionatzen ez duela, ez funtzionatzen. Eta horten arras gustora, lasai ibili naiz, gustora, gainera uste dut jokatu dutenean paper polita egin dutela, eta hurrengo denboraldiari begira gehiago nahi dut, udan prestatzen saietuko naiz, eta hurrengo urtea arras polita izan behar da, azkenean maila zigotzea exigitzen du desplazamentu luzeagok izatea,
Hurrengo urtean adibidez jokatuko dugu iparraldeko zonalde guztian, ez? Uste dut Galiziara Bizpahiru desplazamendu ditugula, Kataluniara bertze Bizpahiru, Madrilera 5 uste dut, Mallorcara ere joanen gara. Orduan, gainera talde politen aurka jokatuko dugu, ez? Real Madrid B, Atlético de Madrid B, Getafe, Islas Baleares ere joan behar gara, orduan, ez dakit, gogotxu bai, polita izango da. Hori, ezagik, kanpotik ikusita erraten pentsatzen dugu, ze guai, joatea Madrilera ezagit ez, jokatzera hortzure lagunekin, futbolean, ezagit, hain guaia da edo badu bere zati nolabait ere, ezagit, nekagarria? Bietatikoa du, ez, polita, azken aurrak bezala gara, ez, joatea Valdebebasera eta jokatzea Real Madrid kontra, izan behar da, la leche. Baina horrek zer exigitzen du, azkenen, nik nire buruz hitz egiten du, baina nik lan batu. Astelehenetik hortziralera, 8 ordu sartzen dut, gero entrenatzera jo naiz, eta bar. Ze pasten da, igandien jokatzen balin badugun, eta jokatzen badugun Mallorcan, edo Madrilen, edo Galizian, bueltatuko garela, nahiko berandu suposatzen dut. Eta hurrengo egunean gutxi lointa lanera joatea, astelehena gogorrak izaten dira normalean. Baina, konpentsatzen dugu, aukeratzen dugun zerbait da, eta badakigu zer egin behar dugun hori izateko. Ikusten ez den zati hori, asteleheneko begizuloak, ez, izaten dire? Bai, eta, azkenean ez gara bakarrik entrenatzera joaten eta buelta ez. Erraten duten bezala emakumeen futbola haunitz profesionalizatzen ari da, eta, aurretik ere igual fisiora pasatu behar zara, edo zure ariketa pertsonalizatuak egin behar dituzu, horrek ordu erdi edo ordu bat lehenago joatera exigitzen du, joan da gero nutrizio aldetik, deskantxo aldetik, konpromiso aldetik ere bai gutxiago atratzea, sozializatzea ere moztu beharra duzu gehiago, baina azkenean romantizismoarengatik egiten duzu, eta beti erraten dute, futbolak ez dizu kentzen, futbolak ematen dizu, beti. Ez dakit zure kasuan Uxoa, denbora gehiago eskainiko nahiko zenion futbolari eta lanarengatik, honengatik, bestearengatik ezin diozun edo nahiko nolabait ere lasai zaude zure parte hartzerekin. Batzutan bai ez, beti korrik alde batetik bertzera gaten naizela sentitzen dut, gustatuko zitzaiten pixket igual deskantxo gehiago izatea. Ez azkenean ez da berdina entrenamentura 30 minutoko siesta bat eginta gero joatea fresko deskantxatua, edo 8 ordu lan eginta gero eta azkenen lanak ere estresa ematen dizu. Eta exigentzia hori eta gero joatea entrenatzera eta neke hori arrastratzen eramatia, neke aldetik, gustatuko zitzaiten pixka deskantxatuago bizitzea edo hori izateko aukera izatea, baina bertzaletik ongi. Beraz, gauza bat nolabait ere aukeratu beharko bazenu, desio bat eskatzen hori baduzu izango zen hori, pixket lasaitasun gehiago. Bai, hori errango nuke, orain notatzen dut denboraldia bukatu dugula, eta lanetik atratzen naiz, eta hartzen dut orain zerin behar dut. Sentitzen dut zerbait behar falta dutela edo lasai nagoela, ez dutela txaldetan zer egitekorik ez, beti bilatzen duzu zerbait egiteko, baina, bai, ez dakit, sentitzen dut lasai nagoela. Ez dutela estres hori ez, lanetik atra joan etxera, maleta egin, joan korrika, arras berandu ailegatu ze azkenean, guk aurten izan dugun ordutegi izan da, 7-tatik, 7-7:30, 10 arte ez genuen bukatzen. Eta azkenean etxera, 10:30 pasa 11 gutxitan, ailegatzen ditzen. Afaldu, arropa garbitu, gainerako dugun bizitza ere. Hoi da, baina polita izan da eta ez nuke ezerrengatik aldatuko. Zerbait teknikoarekin bukatzeko Uxoa, lehen erranduzu, autoexigente zaila, nahiko temporada gustoko izan duzula zure buruarekin, hala ere, zerbaitean hobetzekotan non jarriko zenuke fokua zure buruan? Lesiorik ez izatea. Lesiorik ez izatea, ze azkenean mozten dizu ez, azkenean konstantzia bat izatea ez, partiduek ematen dizute ez, konstantzia hori eta konfiantza hartze hori eta fisikoki
irabazten joatea, ez, eta bi partidu jokatzea, lau kanpon egotea, bertze 3-4 jokatzea, eta berriz horrek moztea bai frenatzen dizu, belaunarekin handiz sufritu dut, eta azkenean ez, horrek egiten dizu ez, taldekidekin ez egotea. Adibidez, 2 hilabete egon nintzen belaunarekin lesionatuta, eta 2 hilabete horiek tajonarrera joatea, fisiora joatea, eta gero badugu karpa bat, antzeko bat ez, raptadoreekin mobilidadea, eta errekuperatzeko zonalde bat, baina ez dituztu ez entrenatzaileak, ez jokalariak ikusten. Eta sentitzen zara taletik kanpo. Eta berriz bueltatzea, ez da polita, baina azkenean kirolaren parte da, eta aldugun guztia ginen dugu ez lesionatzeko, batzuk ezin dituzu ebitatu, baina egiten alduguna ginen dugu. Hortxean, Uxoa Bertiz, lesionatzen ez bada, behintzat, Madrilen ikusteko aukera egonen da, ez dakit norbait adiko den Madriletik hau ikusten, baina hortxean izanen da aukera, baita ere Mallorcan eta bar. Temporada ilusionantea, polita, helduen urtean, aurten induzu lana, urren urtean gehiago, eta gozatu ere bai. Mil esker gurean gaur egotegatik, Uxoa. Esker mil esker Gorka, plazer bat. Ikus ditzagun Iruña herriko udaletako albisteak. Arangurenen 2 urte luzeko itxaronaldiaren ondoren Mutiloako jaiek kaleak beteko dituzte 2022ko ekainaren 22tik aurrera. Jaiak bere mamia berreskuratuko dute askotariko programazioarekin, adin guztietako aisialdiari eta gozamenari eskainita. Informazio guztia eskura izateko esteka berezi bat sortu du Arangurengo web-orriak. Eta Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak datorren egunetan ezohiko tenperaturak aurre ikusi ditu. Ondorioz, gomendio zerrenda bat argitaratu du, beroarekin zerikusia duen edozein gaixotasun saihesteko. Baita ere Aranguren Ibarreko udalak, beste urte batez, Nafarroako gobernuaren sentsibilizazio kanpainarekin bat egin du, Nafarroako Berdintasunerako Institutuaren bitartez. Berridatz ditzagun jaiak, herriko jaien testuinguruan garatutako lelopean jarri dute. Aurtengo kanpaina helburu nagusiarekin jarri du abian, eraso sexistak prebenitzea, jai giroan eta horrelako portaerekiko tolerantzia ezarekin. Eta horretaz gain, datorren egunerako aurre ikusten diren temperatura altuen ondorioz, bertan bera utziko dira prestaturik zeuden kontzertuak. Azkenik, Aranguren Ibarreko gazten diagnostikoa egiteko 2022ko inkesta luzatu dute webgunean eta parte hartzera gonbidatu nahi dute Arangurengo gazteria. Eta Iruñeako udalak Naranjitosen ezohiko deialdia itxi du, 24 ordu baino gutxiagoan 400 pertsona baino gehiagok eman baitute izena San Fermin jaietan orientazio eta informazio lanak egiteko. Horretaz aparte, Oskarizeko Katalina Arte eta Ofizioen Udal Eskola zuzeneko ikastaro amaiera prestatzen ari da datorren asteazkenean. Bertaratzen direnak zuzenean ikusi ahal izango dute marrazketa, estanpazio japoniar, marmoleztatze, sumisagai edo apunte libre tailerrak. Eta Iruñeko udalak, Peñak datozen San Fermin jaietan parte hartzeko diru laguntzak deitu ditu. Peñek uztailaren 11 arte aurkez ditzakete proposamenak 81.000 euroko aurrekontua duen deialdi baterako. Baita ere, Trinatarioko trenaren parkea larunbat honetan irekiko dute. Lurrun treneko zirkuitu batekin. Iruñeko alkateak ostiralean inauguratu zuen esparru hori. Nafarroako trenbidearen lagunen elkartearekin elkarlanean. Gainera, udaletxeko fatxada urdinez argiztatu zen ostiralean errefuxiatuen mundu eguna dela eta. Aknurrek gogorazi du munduan 100 milioi pertsona daudela indarrez desplazatuta. Azkenik, bero bolada dela eta aldaketak izan ditu merkataritza eta hiriaren arteko jai programazioak. Adi egon eta webgunean begiratu.
Hauxen dena gaurkoz astelehen honetan magazinean, bihar ere asteartea hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.